Bueno, ikastaro hau nondik dator edo nondik dator eta ze galderaren bueltan edo ze kezkaren bueltan otutzen zaigu hau antolatzea. Gure eguneroko bizitza, jaikitzen garenetik oheratzen garen arte, bestekiko bizikidetzan edo bizikidetza ezean gertatzen da, ezta? Bueno. Nolabait espazio berak partekatzen ditugu, hemen inguruan bertan bizi garenok, espazio fisikoak eta jakina baita ere virtualak, ezta? Eta hor, batzutan ukitzen gara, beste batzutan hunkitzen gara, beste batzutan ez dugu elkar ikusten, beste batzutan nahastu, beste batzutan ezagutu, beste batzutan haserretu, beste batzuetan nolabait talkak eta gatazkak ere sortzen dira, eta sarritan talka eta gatazka horiek, egia da baita ere ezkutatu egiten direla, existituko edo gertatu ez balira bezala. Nolabait, hizkuntza, genero, klase sozial eta jatorriaren arteko harremanetan josten da gure bizikidetza, eta ez hortan bakarrik, bai? Pentsatu beste, nolabait esango dugu identitatearen beste ezaugarri gehiagorekin ere egin dezakegula hor jokua, nahiaina kasi, ez, luzatu litekena, eta gaur egun oraindik ere hori luzatzen da. Eta batzuetan korapilatu egiten gara eta beste batzuetan askatu. Harreman horien nolakotasunak esaten digu zerbait geure buruaz, norberaren buruaz eta kolektiboki ere edo taldeetan konpartitzen dugun biziaren nolakotasunaz ere esaten digu zerbait, ezta? Azken finean, herria egiteko geure moduez hitz egiten digulako, geure ezinez eta geure indarguneez. Galdera asko ditugu eta galdera asko jartzen zaizkigu begien aurrean egunero, egunero. Galdera bat egin eta galdera hark beste badakar, ezta? Hizkuntza eta kultura asko bizi ditugu. Nola kudeatuko dugu aniztasun hori euskararen normalizazioan lagungarri izan dadin? Euskal hiztunok zer dugu eskaintzeko beste hizkuntza ez hegemonietako hiztunei? Zer da klasea gaur egun? Zertan eta zertara aldatu da klasearen kontzeptu klasikoa guregan, geuregan, gu zer gara? Zenbat aurpegi ditu prekaritateak? Zenbat azal kolore? Ze jatorri? Ze genero? Autoenplegua eta ekintzailetza ala autoesplotazioa? Hizkuntza, generoa, klasea, jatorria, non, noiz eta nola gurutzatzen dira, geure baitan, geure gorputzean eta gorputz sozialean, non gertatzen dira menperakuntzak, non indartzen dira, eta non eta nola ahaldundu gaitezke hiztun gisa, emakume gisa, langile gisa, migrante gisa, herritar gisa, hiritar gisa. Borroka horien aliantza beharrezko da, ez da, nola egin liteke? Eta azkenik, galdera potolo bat, nola egingo dugu jendarte justuago eta berdinzaleago bat eraikitzeko eguneroko gure jardunetik. Hortik abiatuta, euskara genera jatorria eta klasea gurutzatzen diren lekua. Gurutzatzen diren lekua. Gurutzaketak, erreferentzi zuzena egiten dio feminismoaren, barruko adar bati, bai? Feminismo intersekzionala edo deitzen dena, eta guk, azken aldian, elkarguneko feminismo edo deitzen dioguna. Eta zer da feminismo intersekzionala edo elkarguneko feminismoa, ezta? Lehenik esango dut feminismoak behin eta berriz bere korronte eta olatuetan, eta lekuan leku eta unean une, bere burua zalantzan jarri eta berraztertzeko gaitasuna demostratu duela behin eta berriz, ez? Eta hori dela neurri handi batean bere ezaugarrietako bat, ez da? Bai, pentsamendu diskurtsoan eta baita ere praktikan, nolabait bere burua zalantzan jartzearena. Eta horregatik hitz egiten dugu gaur egun feminismoetaz, ez da? Eta baita ere emakumeetaz, emakumeaz baino gehiago. Eta azken finean, bueno, nik ulertzen edo guk ulertzen dugun bezala, feminismoak nolabait izaera demokratikoan sakontzeko pentsamendu eta praktika bat delako, eta baita ere bere ezaugarri propioa duelako inklusibitatea. Jende guztiaren inklusibitatea, beste borroken inklusibitatea, beste menperakuntza batzuen inklusibitatea. Eta bueno, marko eta bokazio horren barruan ez da soilik ematen gizon emakume deituon, edo sexu genero sistemak sortzen dituen desberdinkeriak pentsatzeko baldintzak, ez da soilik hori, baizik eta desberdinkeria horren eta beste batzuen arteko harremana pentsatzeko eta artikulatzeko. Dela arraza, dela adina, dela klasea, dela joera eta identitate sexuala, dela hizkuntza kultura, dela kolonizazioa, dela neokolonizazioa. Eta beste hainbat gauza pentsatzeko baldintzak ematen dizkigu. Eta bereziki ematen dizkigu feminismoaren, bueno, begirada intersekzional horrek. Bueno, feminismo intersekzionala 70eko hamarkadan abiatzen da eta bereziki Estatu Batuetako feminista beltzek botatzen dute lehen harria, ez? Esaten dutenean, Europako feminista zuri burges eta nolabait lehen munduko feminismo horrek ez dituztela, beraiek inondik inora ordezkatzen, beraiek beltzak direlako, beraiek klase sozial apalekoak direlako, prekaritatea bizi dutelako, eta neurri handi batean, Europako emakume feministen kezka une batean adibide jartzeagatik, adibide bat jartzeagatik soilik, abortorako eskubidea, bazan, esaten dute, bueno, Estatu Batuetako emakume beltzen arazo nagusia ez da hori, hori ez da gure lehen borroka, gure lehen borrokak beste batzu dira, ez da? Eta orduan nolabait, hori feminismoa bada, gu ez gara, edo nola da, ez? Orduan, bueno, hor lezio handi bat ematen dute, eta horren harian geroago ja izendatzen da, baina feminismo intersekzionala abiatzen da. Alegia ezin dela generoa ulertu beste identitatearen beste ezaugarri batzuk ere kontutan hartuta, bai? Ez garela gauza bat eta bakarra, geure identitateak pluralak direla eta pluraltasun horretan jokatzen direla, geure identitateak malguak direla, gero eta gehiago, baita ere. Malguaren zentzurik onenean, ari naiz, batzuetan badu ikutu, txar bat bezala, ez, ematen du sendo eta mogikaitza izatea, dala balio handi bat eta malgua izatea, ez, baina kasu honetan uste dut gainera gero eta gehiago horrela garela, ezta? Beraz, begirada intersekzionalak sortzen ditu emakumeak, bai, eta emakume asko eta oso diferenteak. Feminismo intersekzionalak, erakutsi dizkigun gauzatxo batzuk aipatuko ditut, gehiegi ez luzatzeko, baina nagusienetako bat da, adierazten digula edo ikustarazten digula desberdinkeria eta menperakuntza prozesuak sortzen diren, prozesu horiek edo erabiltzen diren baliabide horiek oso konplexuak direla. Alegia, konplexutasuna sartzen du, sarritan edo, sinpletasunean, esplikatu nahi izan dien gauzen gainean. Gauzak oso konplexuak dira. Bai, artikulatzen direlako gauza asko, artikulatzen direlako erakunde sozialak, indarkeria eta disiplinaren erakundeak, erakunde ekonomikoak, burokrazia, kultura, ideologia kontzientzia, jendeen arteko harreman mota desberdinak, hori dena artikulatzen da, bai pertsonengan eta bai talde sozialen, gainean. Eta hor nolabat, eraikitzen gara harreman guzti horietatik, ezta? Beste lezio bat esaten diguna da desberdinkeria ez da beti desberdinkeria bakarraren funtzioan gertatzen, baizik eta desberdinkeria anitzen gurutzaketan, bai? Eta gertatzen da menperakuntza batek bestea indartzen duela, bai? Lotuta dijoazen fenomenoak direla izan daitezkela. Esaten digun beste kontu bada, Nolabait indartzen diren menperakuntza horietan, azken finean, botere harremanen oinarri oso bat dago. Beraz, indartzen diren menperakuntza horietan, posizioak konplexuak eta anitzak dira. Lehen esan dudan bezala, aldi berean gu geu izan gaitezekelako menperatu eta aldi berean menperatzaile. Eta hau da pixka bat begirada honen konplexutasuna. Eta noiz ohartzen garen, zer garen eta zer ez. Eta sarritan, lehen begirada batean oso garbi ikusi ditzazkegu hainbeste gauza, baina sakontzen duzunean agian aldatzen dira, ezta? Eta guk hemen aipatu ditugun ikastaroaren izenburuan lau aldagai horietan ere, eskatzen digu lau aldagai horiek ere nolabait berriro berraztertzea, ezta? Begirada honen arabera, menperatu, menperatzaile, borroka, botere borroka horren prismaren azpian jarrita, zer da euskera, zer da generoa, zer da jatorria eta klasea, zer dira hizkuntzak, bai? Zer dira bakoitzak, nola egiten gaituzte, zertarako egiten gaituzte. Eta gainera, horiek ez dira konstanteak, malguak dira, lekuan leku, garaiak garai, nun gauden, norekin gauden, bai? Ze sare harremanetan mugitzen garen. Beste bi lezio ematen dizkigunak intersekzionalitateak edo interesgarriak izan daitezkenak, bat, eta hau ere feminismoaren aldarrietako bada, nolabait menperatuak identifikatzea hala beharrezkoa da, eta menperatua begiratzea hala beharrezkoa da, baina menperatuari begiratzen bazaio, pribilegiatuari ere begiratu behar zaio. Ezin da begirada soilik hor jarri, baizik eta nor da pribilegiatua eta interpelazioa hari egin behar da. Bi horiek lotura berean joan behar dira. Menperakuntza, izen abizenez identifikatzea garrantzitsua da, baina horrek ez du biktimizazio prozesu bat ekarri behar. Ez eta estigmatizazio prozesu bat. Horretan gure gizartea oso iaioa da. Hainbat adibidetan ikusi izan dugun bezala, demagun, bortxaketen kasuan eta horrelakoetan, ez da. Eta bukatzeko, intersekzionalitatea aplikatzeko eta erresistentziak gainditzeko, alegia borroka desberdinen arteko, nolabaiteko lotura edo elkarguneko bideak eta lekuak topatzeko, egitura hibridoen beharra aipatzen du intersekzionalitate jakin batek, ezta? Nolabait ez goaz paraleloan, baizik eta nahastu eta hibridatu egin behar gara, bai? Guk sarritan esaten dugu adibide bat, eta uste dut gainaz Euskal Herrian momentu honetan leku batzuetan zerbait ernatzen edo loratzen ari dela, adibidez euskara taldeak eta talde feministak ekimen bateratuak egiten dituztenean. Hau pixka bat esplikatu nahi izan dut, pentsatzen dut gainontzeko hitzaldiek ere, honi helduko diotela, eta asko aipatuko dela hau, baina kontestu txiki bat jartzeko. Hori intersekzionalitatea barin bada, intersekzionalitatea, imaginatzen dugu, ez da bidegurutze bat, ez? Eta sarritan bidegurutzearen metafora izaten da krisiaren metafora, ez? Askotan esaten da euskalgintza krisian dago, euskalgintza bidegurutze batean dago. Intersekzionalaren begiradatik esan dezakegu intersekzionalitate gune hori izan liteke krisiaren adierazgarri, baina ez hala beharrez. Esan nahi dut, ez dela hortik korrika irten behar deun bidegurutze bat edo rotonda bat, baizik eta rotondara edo bidegurutzera gatozen jendeen elkargune badela. Uste dut kontzeptu honek igual zerbaiterako balio lezakela. Eta korapilo bat planteatuko dizuet. Maialen Lujanbiok Euskadi Irratian, orain dela 2 urte, sail bat egiten zuen sinadura, eta han, segundua, mendea eta segundua izeneko, sinadura horietako bat irakurri zuen, eta hor esate zuen nola bera, lehen pertsonan esate zuen, korrika txikian, Astegun buruzuri batean, goizez, bere herriko kaleetan badabil, eta igarotzen dela eraikuntza lanean dabiltzan gune batetik, eta salbuespen zorte mirakulosorik izan ez dudanez, esaten du, ziztu hari bat heldu zitzaidan goikaldetik, bai? Fiu, fiu. Eta esaten du, nazka eman dit, nazka ematen dit eta amorrua, bai? Eta esaten du, bueno, segundua eta mendea hortxe gurutzatzen zaizkit, ez da? Akaso egundo sentitu ez dutenek irudika dezaten zer den lasai-lasai korrika buelta egitera atera eta bat ere premiarik gabe barrua amorrua janda ibili beharra azaldu nahi dut, ezta? Nola erasotua eta amorru minez sentitu nahi zen eta horren aurrean kontra erasoaren pultsioz nere baitan heldulekuren baten bila hasi naiz, bai? Gizon horiek euren hizkuntzan, euren logikan, ni ere euren gainetik jar naitekeela uler dezaten, bai? Txistu eginez insultatu nauenari zeharka begiratu diot eta langile hori begira dudana eta herritarra dudana gainera mespretxatu dut nere barruan. Nere harrokeria guztiz. Ni korrika libre nabilen goiz hontan, bera obran izurratuta ari delako. Eta haren kidea, magrebtar itxurakoa, nahi balu, nahi duena egingo lidakela adierazten duena begiradarekin, hori ere zanpatu dut nere baitan, nere balizko ahuldade, baina hala ere nire ahuldade zuritik. Eta orduan eurekiko amorruaz gain, neure buruarekiko haserrea eta tristura sentitu ditut. Egoeran desesperantza. Une bat izan da, ziztu hots bat eta hiru begirada hari. Instante txiki batean, bizitzako gaitz handiak korapilatu dira. Nondik tira egin askatzeko. Bueno, hori da korapiloa eta egunero bizi duguna. Alegia, guk hemen jarri ditugun lau ezaugarri horiek eta gehiago gurutzatzen zaizkigula bizitzako gure edozein momentuetan. Eta galdera da hori nola ekartzen dugu elkarbizitzara, hori nola konpontzen dugu, konpondu behar baldin bada, edo nola biziko gara gatazka horiekin, edo zer egingo dugu. Orain dela aste pare bat, txio bat. Ze nekagarria den heteronormatibitatea. Bai, ez da? Eta espainol normatibitatea. Maria Reimondez, hemen dugu eta gero hitz egingo du, idazle eta itzultzaile galiziarra. Idurre eta biok gogoeta eta lan hauetan, abiatuta ginela, bere testu bat, topatu genuen Pikara Magazine aldizkarian, zuen karpetetan duzue, eta guretzako oso testu argigarria izan zen, topatu genuelako munduan beste inor guk esan nahi genuen hori argi eta garbi esaten. Ordura arte ez genuen inor topatu esan nahi genuen hori esango zukenik, eta ez genekin oso ondo zertan ari gara, hau gure asmazio bat da, edo gure zer da hau? Zer behar dugu? Interbentzio sozial bat, edo intersekzionalidade bat, edo psikologo bat, zer behar dugu? Eta Maria Reimondezek dio testu horretan, oso testu interesgarria, nolabait hizkuntzarentzat, hizkuntza minorizatuentzat intersekzionalitate berri bat eskatzen du. 70eko hamarkadan, Estatu Batuetako, afroamerikarrek egin zuten bezala, ezta? Zergatik, auzi linguistiko eta nazionalegatiko desberdinkeria eta menperakuntzaren eraikuntzan, eraikuntza historikoan, feminismoek, gure ingurukoek behintzat, eta europarrek seguraski ezikusiarena egin dutelako, bai? Esaten du, hizkuntza guretzat ezin baztertuzko gauza bada. Herritar, hiritar gisa eraikitzen eta kokatzen gaituelako. Bai? Eta azken arrazoi bat, gehiago ere badira testuan, baina pentsamendu monolingue, monokulturala beharrezkoa du kapitalismoak eta neokolonialismoak behar bezala eraikiko bada. Beraz, lotura desberdinak, jartzen dio nolabait intersekzionalitatearen begiradatik hizkuntza eta kultura minorizatuei. Idurre. Bai, bueno, egun on lehendabizi, eta, bueno, Loreak uste dut oso ondo labur bildu duela, pixka bat ikastaro hau izango denaren edo gure bulkada behintzat izan nahi duenaren espiritua eta hona ekarri nahi dugunaren muina, ezta. Generoa, klasea eta jatorria dira elkarguneko teoria horrek edo bere analisietan, bueno, askoz ere aldagai gehiago jartzen dira, baina muinean edo funtsean jartzen dituenak. Guk hizkuntzaren aldagaia jarri nahi dugu nolabait ardatzean eta zentralitatean. Zergatik? Bi ikuspegi nagusitatik. Batetik, geure burua euskaldun, hau da, geure bizitzak, bizimoduak guk geu euskaran ardazten dugunok eta euskaltzale errekonozitzen garenok, hau da, euskararen sustapenean eragin nahi dugunok, elkarguneko teoria horrek dakarren konplexutasun hori guztia, botere posizio eta praktiken gurutzatze hori kontuan hartzea ezinbestekoa dela iruditzen zaigulako, baldin eta hizkuntz politika eraginkorrik egingo bada. Hori alde batetik, interes horretatik. Eta beste alde batetik, nahiz eta ziur aski txanpon beraren ifrentzua besterik ez den, ikusteko euskaldun errekonozitzeak botere posizio eta praktika horien gurutzaketan, non jartzen gaituen. Hortaz, gure posizio eta praktiken eginaz ohartzea, garrantzitsua delako, baldin eta botere posizio eta praktika horien banaketa justuagoa baldin badugu helburu. Hau da, demokratizazioan eta justizia sozialean sakontzea baldin badugu helburu. Zergatik diogu hizkuntzak direla garrantzitsuak eta hizkuntza eta hizkuntzak diogunean berariaz ari gara, minorizatutako eta zapaldutako hizkuntzetaz. Nor izatearen parte funtsezko direlako, subjektu eta herritar burujabe izateko parte ezinbesteko. Identitate kolektiborako komunitatea osatzeko eta eratzeko oinarrietako bat. Edo beste era batera esanda, herri edo nazio kolektibitateak, komunitateak eratzeko, baldintza ezinbesteko bat. Egia da, elkarguneko teoriek batetik eta nolabait, herri, nazio, izatearen aldarrikapenak, kuestionamendu asko eta beharrezko premiazko eta gainera ziur aski prozesuan bizi beharrekoak ekarri dizkigula, azken boladan, ezta? Eta gainera elkarguneak ekartzen digun konplexutasun horretatik, are eta gehiago, ez dakit, ez? Txiribordatu beharrekoak, nolabait, ezta? Baina, mahai gainean jartzen den kuestioetako bat da gaur egungo egoeran, ez Euskal Herrikoan bakarrik, baizik eta fokua zabalduta, mundukoan, nolabait, herri, kultur, nazio identitateekin lotutako aldarrikapenek badutela halako kutsu eskuindar bat, edo zapaldumetroan ez daudela lehentasunezko tokietan, zenbait ikuspegi eraldatzaileetatik, ezta. Nolabait, uste dugu elkargunearen begirada konplexu horrek horri ere erantzuten diola, ezta? Ze zerbait izatekotan klasea identitatea da, are eta gehiago gaur egun. Lehen Loreak aipatzen zuen hasierako galdera horietan, ez? Zer da klasea egun, nor gara gu, ez? Non gaude gu? Eta uste dut oso kontuan izan beharreko zerbait dela baldintza materialetetik haratagoko zerbait dela, klasea, ezta? Subjektibazio prozesu bat esango nuke dela, nork berak bere burua non eta nola kokatzen duen, baliabideek jakina badute hortan eragina, ez da prozesu individual bat, prozesu sozial bat da, baina prozesu sozial horretan subjetibazioak dauka parte garrantzitsu bat, ez da. Alde horretatik, bueno, asko landu da, edo asko lantzen ari da, gainera lanketa hori premiazkoa iruditzen zaigu baldin eta hori da, ez, egitasmo eraldatzaileak aurrera aterako badira, edo ezertaxuzkorik egingo bada, baina ekarriko dut esate baterako Igor Rezola artistak landu duen kontu bat, ez? Lanaren beraren pertzepzioaren aldaketa denboran, eta zehazki artistetan zentratuta, ezta? Berak egiten duen irakurketa da nolabaiteko zera, ez? Burgesiak sortutako artista bohemioaren sortzaile askearen eredu hori ze ondo xurgatu duen azken boladako kapitalismoak, jende autoesplotatua eratzeko, ezta. Hau da, baldintza material inoiz baino prekarioagoak onartzen ditu jendeak teorian bere kabuz eta aske izateko. Eta hori subjetibitate baten ondorio da. Ez da baldintza material hutsen ondorio bat. Nahasten dira, baina hori da, ez? Txirikordatze bat dago. Elkarguneari egin zaizkion azken boladako kritiketan baita ere ikusi dut eta oso interesgarria iruditzen zait, nola leporatzen zaion historizitatea ez kontuan izatea. Hau da, klase, genero, jatorri, txirikordatze horretan emakumea edo gizona eratzen den garaian historizitatea ez kontuan hartzea. Adibideak jartzearren. Emakume langilea ez dela genero oinarrietan sortzen den gauza hutsa, baizik eta klasea ere hor sortzen dela. Edo emakume burgesa ez dela genero klabeetan bakarrik sortzen, baizik eta klasearen osagaia ere hor dagoela. Azken batean, generoa nolabait uztartzen dela, edo jatorriaren arrazaren gainean egiten diren irakurketak uztartzen direla, kapitalismoak, modernitateak ere nolabait, bere burua aurrera eramateko behar duen zorugintza horretan guztian, ezta? Kapitalismoak gaur egungo orohartzailetza horretara iristeko behar izan duela emakume burgesa ekoitzi aurrena, emakume langilea ekoitzi aurrena, domestizitate modu batzuk, gizontasun modu batzuk. Esango nuke gauza bera gertatzen dela kultur komunitate identitateekin, ezta? Modernitatea eta kapitalismoa ezin direla ulertu estatu nazioen eredua gabe. Gizataldeen homogeneizazio prozesu jakin batzuak gabe, ezta? Alde batetik homogeneizazio bat egiten da, talde batzuk sortzen dira eta talde horien barruan individuazio prozesu zehatz batzuk, zeintzuetan norbera eta estatua izeneko ente abstraktu hori bihurtzen diren elkarrizketaren erpin, taldearen eta komunitatearen mediazioa galduta. Eta azken boladan zerbait gertatu bada izan da hori muturrera eraman dela, ezta? Eta ziur aski, azken boladako kapitalismoaren ezaugarri nagusietako bat da estatuaren beraren mediazioa galtzen dela eta individua eta merkatua geratzen direla aurrez aurre, ia ia inolako mediaziorik gabe, ez? Arartekorik gabe, nolabait. Eta kapitalismoak zeozer behar badu justu individuo hori da, ez? Bere bakardadean dabilena eta zoriona kontsumo individualean bilatuko duena. Desira, espektatiba eta bizi gogoetan. mundu guztian homogeneoa izango den indibiduo hori. Horregatik, bizitza bizigarriagoa egiteko eta bestelako norbenetasunak, subjektibitateak, desio eta espektatibak landuko baditugu, komunitatera eramango gaituzten bideak lantzea ezinbestekoa da. Nolabait, herri izatearen argamasa sendotzea eta hizkuntzak horretarako ezinbesteko dira. Gero ikusi beharko dugu herri horri nolakotasuna ematen diogun eta hizkuntzen kudeaketa nolakoa izango den. Bueno, eta bukatzeko beste hiru ideia labur, kasu honetan, aniztasunaren eta herrigintzaren eraikuntza horren gainean Xabier Ailerdiri lapurtuak, ez? Bueno, Xabier Ayerdi soziologoak esaten du, geurea bezalako herri batean barnetik etnikoki banatuak, bai, edo, gauden komunitateak direla, hain zuzen, aniztasunaz gehien ikertzen, arduratzen eta lantzen tematzen direnak, bai? Jatorriz, identitate kolektibo edo etniko bakarra duten herrialdeetan, nolabait aniztasuna kudeatu egiten dela, baina kasi merkatu logikan aplikatzen dela, ezta? Aukera pertsonal huts gisa. Eta sarritan gainera, kapitalismoaren lerroari segi, interbentzio soziopolitikorik gabe, nolabait gizarteak, merkatuak kudeatuko du hori, ezta? Eta hor ez dago zalantzarik, inork lekarkeen edo duen edo zuen, identitate linguistiko, kultural, etniko horren gaineko beharraz edo ez beharraz, ez? Nolabait, indartsu eta ahulen arteko borroka batean negoziatuko da eta aterako da. Aldiz, gurea bezalako gizartetan, non geurea, geure identitatearen, oinarri izan daitezken, guk horrela ulertzen dugu, hizkuntza eta kultura zalantzan dauden kasuetan, egoera horietan kezkatzen gara gehien bat, beste identitate bat lehendik zeudenak, beste hizkuntza batzuk, beste kultura batzuk lehendik zeudenak, orain ez dakit zenbat urte etorriak, eta orain ere etortzen ari direnak eta etortzen segiko dutenak, ez da? Eta guztiok elkarrekin bizi beharko dugunak, eta aniztasuna ona da, eta aniztasuna bereziki beharrezko dugu, ez da? Beraz, aniztasun horren pentsatzeko moduetan, hausnartzeko moduetan, interbenitzeko moduetan edo aplikatzeko praktiketan nolabait lortu beharko genuke guk geure burua berrosatzea. Besteei leku eginez gure izaera, gure ustetan hizkuntzan ardaztutako hori nolabait indartzea. Hori aldi bereko fenomeno bat izan beharko luke. Eta hain zuzen euskara eta euskal kultura edo euskarari nolabait, dituen osagarri guzti horiek etorkizuneko aniztasunaren, osagarri zentral izatea ekidin ezina dela baldin eta benetako aniztasuna bermatuko bada. Euskeratik pasa beharra duela. Hori da gure tesia. Eta zergatik? Idurrek ondo esplikatu duen bezala, subjektibizazio prozesu horietan eta identitate prozesuak sortzen direlako, nor izatea delako guztia, eta nor izate horietan gauza asko gurutzatzen direlako, baina ez bakarrik nor izatea, neurri handi batean, baita ere, hiztuna izanda ere, bada demokraziaren, eta justizia sozialaren, maila on edo eskaxaren arteko jokuan, gauzatzen den kontu bat. Zergatik nor izate guzti horiek, aipatu dituguna gure, ikastaroaren buruan eta are gehiago, gizartean leku batean kokatzen zaituelako eta beste leku batetik eragozten zaituelako. Eta beraz, herritar gisa, komunitateko kide gisa, leku batean edo bestean jartzen zaitu, eta hiritar gisa ere leku batean edo bestean jartzen zaitu. Bai? Beraz, dia identitate guztia dia nolabait hankamotz. Eta horregatik, horien praktika, horien konsiderazioa, identitate izatea harago ni hau naiz edo hontan txertatzen naiz, horien nolabait kudeaketa edo horien praktika igaro behar da, bai diskurtso aldetik eta bai praktika aldetik, Justizia sozialaren diskurtsotik eta demokraziaren diskurtsotik. Esan nahi da, eta kasu honetan euskerari helduta, euskerak balio behar duela eta balioko duela gizartea demokratikoago egiteko. Eta, bueno, hau da, pixka bat gure ideia beste giltzarrietako bat, bueno, eztabaidara zabaltzen duguna, baina esan nahiko nuke ideia hauek ez direla berriak, eta euskalgintzaren baitan 60ko hamarkadan dagoeneko planteatuak izan zirela. Bueno, gurea hemen utziko dugu, eta ja hasiko gara sarreratxo hau eginda, zerbait argitu bazaizue, argitu edo nahastu edo konplexuago jarri, bueno, ba, gure helburua ez da gauzak sinple egitea, eta gure kapazitatea ere ez, beraz. Eta orain, ba, lehenengo hitzaldia, sarrera egingo diguna, Mariluz Esteban, bueno, gehienok ezagutuko duzue, antropologo feminista, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea. Eta EHUko genero masterreko, ba, arduraduna ere bai. Bueno, bere lanak ezagunak dira, liburu ugari idatzi ditu eta ikerketa ugari egin ditu. Bueno, azken liburua, aurten bertan kaleratua, orain hilabete batzuk, Feminismoa eta politikaren eraldaketa, Lysippe, argitale, bueno, Lysipperen eskutik eta Susa argitaletxean. Eta aipatuko dizkizuet bere beste bi liburu, ba, niretzako behintzat, bereziki aipagarriak eta interesgarriak direnak, eta uste dute horrela konsideratuak izan direla, Antropología del cuerpo bat, eta bestea Crítica del pensamiento amoroso. Eta, bueno, ba, zurea da hitza. Bueno, ba, egun on, eta eskerrik asko etortzeagatik, eskerrik asko antolatzaile guztiei. Nik nire hitzaldiari jarri diodan, izenburua ikusten duzue, ikuspegi feminista maketoa eta euskaltzalea herritartasun berri baten alde izenburu honek bi parte ditu. Herritartasun berriarena geroago azalduko dut pixka bat gehiago, baina izango da hitzaldiaren amaiera nire ustez, gaur eta bihar hitz egin behar badugu gizarte mugimenduen arteko aliantzez iruditzen zait herritartasun berriaren ideia baliagarria dela. Herritartasun berri bat non danak kabitzen garan, emakumeak, feministak, independentistak, euskaltzaleak, migratzaileak, okupak, danak, eta orduan horretarako ze herritartasun pentsatu behar dugu edo aldarrikatu behar dugun. Eta lehen partean, ikuspegi euskaltzalea eta maketoa uste dut hor azalpentxoren bat eman behar dudala eta hortik, abiatuko naiz. Igual, hemen, sí. Hori da. Bueno, hau da nik proposatzen dizuedan, gidoia. Maketo terminoaren erabilerari buruz bi hitz esango ditut. Gero hitzaldiaren planteamendu orokorra azalduko dizuet. Hirugarrenik emakumeen aniztasuna, kaumilen artean, edo menderakuntza faktoreen uztarketaz ere zerbait esango dut. Pasatuko naiz feminismoaren baitako haustura bitaz hitz egiteko, haustura diferenteak egon dira, baina nik gaur ekarriko ditut bi. Lehen haustura bikoitza emakumea klasea eta arraza feminismo beltzak eragin zuena, bigarrena honetaz apenas ez dut ezer esango, pentsamendu heterozuzenari kritika, eta bigarren hausturari buruz gehiago hitz egingo dut, teoria feminista dekolonialetik sortzen den haustura, proposamen bat egingo dudalako, pentsatzeko dekolonialtasun hau nola aplikatu gaur egungo Euskal Herrian. Hori izango da nire hitzaldiaren proposamenetako bat. Hizkuntzari buruz aipamentxo bat egingo dut eta bukatuko dut herritartasun berria nola eta nondik horren inguruan zerbait, esaten. Bueno, maketo terminoa hemen gauden guztiok uste dut dakiren migratzaile kasuan, hemen aita joa, ni ere maketoa hezur beltza gaur egun eta arkaiko gelditzen zaigu hitz hori. Baina maketo hitza berreskuratzean gaurko hitzaldirako keinu bat egin nahi dut. Eta egiten ari naizena da ariketa bat askotan gizarte mugimenduek egin duguna edo egiten duguna, eta da. Talde batek bere kontra erraminta hegemonikoak, estereotipoak edo irainak askotan erabiltzen direnean, hitz hori berreskuratu egiten du eta modu kontrahegemonikoan erabiltzen ditu eta irauli egiten du, ezta? Feminismoan adibiderik hurbilena eta interesgarriena azkenengo denboran queer hitza izan da, ezta? Queer hitza kalifikatibo negatiboa zena, bihurtu da teoria oso baten ikur edo. Bale, halako ariketatxo bat egin nahi dut, ez hainbeste anbiziorik jakina, baina halako ariketa bat egin nahi dut. Gaurko gizarterako ikuspegi feminista euskaltzalea izateaz gain, maketo moduan ezaugarritzearen bidez, gure iragana ekarri nahi dut hona, gure historian egon diren planteamendu arrazistak eta klasistak exorzizatu, maila batez, eta nondik gatozen ere ez ahazteko. Iragana gaur egunerako irakasgai izan dadin. Ze gaur ere iruditzen zait feminismoan ere bai planteamendu arrazistak eta klasistak egon daitezkeela eta badaudela eta Euskal Herrian jakina baietz. Beraz, euskaltasunari begirada irekia, arrotza, kanpotarra nahi baduzue jarri, baina aldi berean euskaltzalea Ez dakit hori posiblea dan, pentsatu nahi dut baietz, posiblea dela biak batera egotea. Keinu bat, besterik ez. Hitzaldiaren planteamendu orokorra, nire hitzaldiak orduan bi parte izango ditu. Amaituko dut esan dudanarekin, herritartasun berri bat sortu behar dugula, sortzen ari garela iruditzen zait, nahiz eta gogoeta asko ez egon, baina sortzen ari garela, herritartasun berri bat non danak kabitzen garen, edo danak kabitzea nahi dugun, baina horretarako nahitaezkoa iruditzen zait ikuspegi sozial, ikuspegi feminista, baina berrikusia, edo beste era batera esanda, azken hamarkadan hasi dugun feminismoaren berritzearekin jarraitzea. Eta horretarako, ideia pare bat emango dut nondik jarraitu, edo nondik ez jarraitu, zuek ikusten ez baduzue. Galdera hauxe litzateke, nola sortu, nola garatu, nola gaurkotu, orain eta hemen ikuspegi sozial, ikuspegi feminista bat, konprometitua gure gizartean dauden genero ezberdintasunen eta heteroarauaren kontrako ekinbidean, jakina, konprometitua ere gizarte honetako hizkuntz egoerarekin, baina konprometitua ere klasismoa eta arrazismoaren kontrako jarrera irmoarekin. Iruditzen zaidalako honetaz gutxiago egiten dugula, bai feminismoan eta bai orokorrean, ezta? Klasismoa eta arrazismoaren kontrako jarrera defenditu behar dugula. Hori dana posible da? Sinistu nahi dut baietz, baina ez da erreza. Euskal feminismoak bere osotasunean harturik azken 40 urteetan egin duen ibilbidean esango nuke ausartuko nintzateke esatera menderakuntze faktore ahulenak hizkuntza, klasea eta arraza izan direla, ezta? Hizkuntza orain gutxi arte ez dugu gogoeta feministan txertatu, gero honetaz zerbait esango dut, Loreak eta Idurrek ere zerbait esan dute. Klasearen eta etnia arrazaren kasuan, egia da feminismoaren sektore batzuek erabili dutela, ezin da esan ezetz. 70garren, 80garren hamarkadaren hasieran adibidez, hainbat enpresetako emakume langileen, edo emazteek, ezta? Langileen emazteek lagunduriko grebak oso ezagunak dira. Suchard, Molinés, Artiach, Michelin, Olarra, Euskalduna, gaur egun egiten ari dira ikerketa asko honen inguruan. Eta dokumentalak ere bai, azkena Euskaldunako emakumeena, eta gauza interesgarriak ateratzen ari dira. Hor badugu ondare bat, ez nago ukatzen ondare bat dugunik. Etnia arrazaren kasuan ere, feminista abertzalek adibidez, erabili dute batez ere Euskal Herriari, euskaltasunari aplikatu diote, ezta? Baina, nire ustez, bai klasearena eta bai arrazarena eguneratzeko beharrean gaude. Esaten dudanean, menderakuntza faktore horiek ahulagoak izan direla, esan nahi dut ez direla zentralak izan, hori esan nahi dut guztiontzako ez direla, indarkeria matxista den bezala, edo abortuarena izan den bezala, edo sexualitatearena izan den bezala. Izan da, sektore batzuk hartu duten gaia eta lantzen duten gaia, baina ez da guztiona izan. Hori da nire pertzepzioa, ez da? Beraz, esango nuke, emakume pobre, edo hobeto esanda, arrazoi ezberdinengatik lanaren, enpleguaren edo gizartearen beheko postuetan dauden emakumeak feminismotik umezurtzago utzi ditugula. Bi adibide emango ditut. Zaharren egoitzetako langileak greba egiten ari dira azkenengo denboran, badakigu. Baina badakigu eta feminismotik begiratzen diegu interesaz, baina interesaz, punto. 80. hamarkadan egongo ginen konprometituta burruka horretan, nire ustez. Gaur egun ez gaude konprometituta, sindikatu batzuk daude hor atzean lan egiten, baina gu ez gaude, feministak orokorrean esan nahi dut, ez gaude. Bigarren adibide bat, etxeko langileen adibidea da. Euskal Herrian lan interesgarria eta lan importantea egin da eta egiten da etxeko langileen inguruan, eta badaude elkarte batzuk hor aspaldi lanean, oso importantea da? Horregatik dinot, sektore batzuk konprometitu dira halakoekin. Baina orokorrean etxeko langileen egoera ez da euskal feministen interesa. Ez da. Eta aldiz, iruditzen zait gaur behintzat planteatuko ditudan gauzekin harreman handia daukala etxeko langilearen figura, simbolikoki ere, ideologikoki. Ze konturatzen bagara, etxeko langile izatera derrigortuak diren bai hemengo edo bai beste herrialdetatik etorritako emakumeek ondo gorpuzten dute guk askotan errepikatzen duguna, feminismoan errepikatzen duguna oso modu teorikoan. Emakume horiek globalizazioaren eta kapitalismo eta kolonialitate berrien ondorio zuzenak dira. Horientzako prestatzen dira, sortzen dira nitxo batzuk, lan nitxo batzuk, gurean, Europan, Euskal Herrian ere bai, emakume horiek sartzeko berdin da ze ikasketa duten, berdin da nortzuk diren? Ez daukie beste aukerarik, beraz, etxeko langile izatea da bestetasuna ere lantzea. Horren bidez, bestetasuna gaude lantzen. Eta badirudi, orokorrean, feminismoari asko ez diola inporta. Orokorrean esan nahi dut? Errepikatzen dut badaudela talde asko lanean honetaz, baina modu sektorialean esango nuke. Bale, orduan, hau dana integratzeko euskal ikuspegi feminista gaurkotzeari buruz hitz egiten dudanean zertaz hitz egiten ari naiz? Bi gauzataz batez ere. Kategoria berriak behar ditugula, kontzeptu berriak, egoera berrietara ondo egokitzen diren kategoria berriak, eta bi, eta honetaz hitz egin du Loreak lehen, hierarkiez eta privilegioez, lasaiago, baina argiago hitz egin behar dugula. Zeintzuk diren batzuen privilegioak, eta hemen privilegio desberdinak egon daitezke, klase privilegioak egon daitezke, hizkuntz privilegioak egon daitezke, eta ez nago bakarrik gazteleraz, euskaraz ere hitz egiten duzunean zirkulo batzutan privilegiatu bazara, hizkuntz privilegioak orokorrean, sexualitate privilegioaz ari naiz, dena delakoak, ezta? Horretaz argi hitz egin behar dugu, ez lausotu, nire ustez. Guzti horretarako ari naiz maketo hitza erabiltzen jarrera moduan, uste dut ulertu duzuela, jarrera moduan, ezta? Bale, emakumeen aniztasuna edo menderakuntza faktoreen uztarketa. Jarri dut, komillen artean emakumeen aniztasuna, eta esan dut, kategoria berriak asmatu behar ditugula, gero eta gutxiago konbentzitzen nautelako erabiltzen ditugun hitz batzuk. Aniztasuna, kulturartekotasuna, feminismoan ere bai, esan nahi dut, gai hau lantzen ari garenean, ez dakit, elkarte multikulturalak eta halako gauza ditugu, eta bueno, interesgarria da, ekintza bera interesgarria da, izenaz ari naiz? Osea, kategoriez ari naiz. Claro, ze guk emakumeen aniztasuna deitzen dugun hori, edo gizartearen aniztasuna deitzen dugun hori, zeharkatzen dituen hainbat faktore aintzat hartu behar ditugula, badakigu, hori ez da berria, hemen areto honetan ez da berria. Claro, kontua da nola, edo zer egin horrekin, ez da? Orduan, nik uste dut hor asmatu behar ditugula modu berriak. Eta erabiltzen badugu aniztasuna, praktikoa dalako, eta batzutan merezi duelako erabiltzeak, pentsatu zer mozorrotzen ari garen hor. Ze, claro, emakumeen arteko, edo emakumeen aniztasuna hitz egiten badugu, edo gizartearen aniztasunak, lausotzen ari gara hor hierarkia batzuk daudela, ezberdintasuna daudela. Orduan, kategoria hori ez da oso praktikoa, ulertzen didazu, ez da? Ez digo balio guztiz. Gainera, horretaz ere hitz egin da lehen, bizi garen sistema politiko eta ekonomiko honek oso ondo, oso lasai onartu ditu hitz horiek. Hain lasai onartzen bada halako hitz bat, galdera egin behar da. Baliogarria da, nire ustez ez, ez da. Esan nahi duz, behintzat ez badugu deserosotasuna ereiten gure hitzekin, kezkatu behar gara. Orduan, nire ustez horri buelta bat eman behar digu, nik ez dizuet, hemen formularik, emango, baina iruditzen zait hor sortu behar ditugula, gero amaieran honetaz pixka bat hitz egingo dut. Bueno, hitz horietatik harago joateko, nik gaur planteamenduak proposatuko dizuet pixka bat en construcción esaten dana gazteleraz dagoena, beraz hartu izue pixka bat hori komilen artean ere nire planteamendua. Baina iruditzen zait feminismoaren historiari errepaso labur bat egin behar diogula heltzeko gaur egunera, ezta? Eta feminismoaren baitako haustura bitaz hitz egin nahi dizuet. Bueno, ondo dakigunez, 18., 19. mendean, mugimendu feminista sortzen denean, gaur egun ezagutzen dugun moduan, ja posizio ezberdinak sortzen dira hasiera hasieratik, eta adibidez, 19. mendearen amaieran, sufragismoa, feminismo marxista, hor klaseari dagokionez eta planteamendu desberdinak daude. Eta hor lerro desberdinak sortuko dira, nire ustez batzutan ikusten dena, baina osagarriago direnak. Baina, bueno, lerro desberdinak ere badira. Baina batez ere kokatu nahi dut nire burua 20. mendearen bigarren partean, 60. hamarkadaren amaieran, aipatu da lehen ere, haustura funtsezko bat gertatzen delako, haustura bikoitza gainera. Une horretan, feminismoaren baitan, Ipar Amerikako emakume beltzek eta lesbianoek esaten dute feminismotik nolabait zabaltzen den ideia da feminismo unibertsal edo feminismo hegemonikoan, da emakume guztiak gara berdinak, baina claro, horretan, zenbatez ere emakume zuriak, klase ertainekoak, eta bar. Bueno, hemen parentesitxo bat egingo dut, zein justo haustura horretako autoreak edo testuak baditugu jada euskaraz, eta hori, gure burua zoriontzeko eta egin dutenak zoriontzeko, bada, badaukagu adibidez, Angela Davisen lanaren itzulpena, badukagu be bai Monique Wittig, Butler, eta bar, eta bar. Bale, horretaz gero zerbait esango dut. Bigarren haustura zein izango litzateke? 90. hamarkadan, beste haustura bat sortzen da munduan, lehena, Ipar Amerikako zera Estatu Batuetan izan bada, gero bestea sortuko da Asian, Latinoamerikan eta Afrikan. Gaur eguneraino heltzen dana, feminismo postkolonial eta dekolonialaren, izenaz ezagutzen duguna. Gurean ere badugu Ochy Curiel, horren ordezkari bat, horren testuak, gazteleraz eta euskeraz, eta Ochy Curielen testu bat hartu dut pixka bat nik, honetaz hitz egiteko, ezta? Bueno, nik feminismo dekolonialaz oso gutxi pentsatua neukan, eta gurean Donostian Magi Bulen antropologoak koordinatzen du Casilda, Donostiako Casildan, ezta? Mintegi bat honen inguruan, eta horri esker hasi nintzen pentsatzen, bueno, hau ez da bakarrik izango Asiako, Latinoamerikako eta Afrikako emakumeei buruz, ezta? Igual guri buruz ere pentsatzeko baliagarria, eta hortik joango naiz, ezta? Bale, lehen haustura bikoitza, lehen haustura, emakumea, klasea eta arraza. Hemen bakarrik, laburpen bat egingo dut. Ipar Amerikako hainbat feminista beltzen ekarpena funtsezkoa da hemen. Guk ezagutzen dugu Angela Davis, baina badaude autore gehiago, Angela Davis da importantenetako bat. Eta, egin dudana da, Durangon pasa den abenduan Eskafandran, argitaratua, itzulia den liburuaren aurkezpenen erabili zen zerbait, gogoratzeko zer dan Davis, ezta, edo Davisen lana. Eta esaten zuten, aurkezpenean Eskafandrekoek. Davisek emakume beltz eta klase sozial apalekoa izateak dakartzan hiru zapalkuntzak lotu zituen. Esklabotza sistema, mugimendu abolizionista eta sufragista, abortua edota etxeko lanak problematizatu zituen. Eta horrekin ordura arteko feminismoa, hau da, feminismo zuria eta klase ertaineko menderakuntzekiko itsu izan zela agerian utzi zuen. Bueno, badakigu gutxi gora bera zertaz ari garen, ezta? Gure arteko batzuek, Eskafandrako batzuek ere bai, aprobetxatu dute Davisen obra Euskal Herriko egoeraren berrirakurketa bat egiteko, eta nik uste dut eskertu behar zaiela hau, ezta? Eta adibidez, Idurre Eskisabelek berak aurkezpen honetan gogoratzen zigun, ezta? Zapalkuntza bikoitzaren ideia ez da guk asmatua, esaten zuen. 1970eko hamarraldiaren bukaeran loratzen hasitako mugimendu feministak bazuen kezka hori, nazio borroka, klase borroka eta genero borroka parekatzearena. Uztarketa horren berrartze bat egin dugu, esaten zuen berak. Arraza aipatzen du Angela Davisek, guk gutasun kolektibo baten esanahia eman diogu horri, honetaz ere hitz egin dugu orain aurkezpenean, ezta? Nor izatea herri izatearekin lotuz, eta herri izate hori hizkuntzaren gainean eraikiz. Eta horregatik uste dugu pertinentea dela Davisen pentsamendua plazara ekartzea. Hitzaldi honetan defendatzen ari naizen moduan, euskaltasunaz hitz egin nahi behar dugula iruditzen zait, eta hizkuntzaz, eta nik uste dut ikastaro honen helburua oso importantea dela, baina nik uste dut arrazaz ere hitz egin behar dugula. Arrazaren kontzeptua pixka bat zaila da, ze badakigunez ez direla arrazak existitzen, adibidez antropologian egin dugun hautua izan da, ez dugu arrazaz hitz egingo, etniaz hitz egingo dugu. Baina gerora konturatu gara, hori hemen gertatzen zaigu generoarekin gertatzen zaiguna, eske generoa ere zer da emakume edo zer da gizon, arrazarekin berdin gertatzen zaigu. Eta gero eta gehiago guk berrartu dugu arrazaren kontzeptua. Nahiz eta nahi baduzue batzutan etnia arrazaz hitz egin, komila jarri, baina eske arrazak edo arraza kontzeptuak sortzen ditu hierarkiak, ezta? Horretaz ari naiz. Mercedes Jabardo antropologoak dauka liburu bat interesgarria feminismo beltzari buruz, pentsatzeko, Feminismos negros, una antología, 2012an argitaratu zen gazteleraz, eta esaten du arrazaren gaia presente egon zela feminismoan hasieratik. Baina, egia da, 60 hamarkadan mugimendu beltza sortzen denean, hor sortzen da be bai feminista beltzen ekarria, ezta? Osea, momentu horretan ikusten dugu baina egon bazirela, eta berak aipatzen du adibidez Sojourner Truth, ez dakit nola aipatzen den, 1851. urtean, Ohioan egin zen emakumeen konbentzio batean, emakume honek bularrak agerian utzi zituen eta galdera bat bota zuen, ez al naiz ni ba emakume bat? Eta galdera hau berriro hartu zuen gero, 1982. urtean, Bell Hooks feminista afroamerikarrak, eta horren inguruan teoria bat sortu zen, ez? Ez al naiz ni ba emakume bat? Bueno, esan den bezala, feminista hauen bide beretik intersekzionalitate terminoa sortuko da 1989an, Crenshaw autore batek sortuko du, eta hortik, ikusten dugunez, erabilpena handia da, gurean ere bai. Baina esango nuke, nik uste dut igual Itziar Gandariasek ere gero honetaz hitz egingo dugula, eta berak nik baino hobeto daki honetaz, hala ere esango nuke, eta igual gero hitz egin dezakegu Itziar, feminista dekolonialek erabiltzen dute intersekzionalitatea, baina nik uste dut pixka bat arutzago ere joan direla. Ze intersekzionalitatearekin niri gertatzen zait aniztasunarekin gertatzen zaidana. Intersekzionalitatea esan eta ez dakit non dauden jerarkiak edo nola zer egin behar dan horretaz. Iruditzen zait dekolonialitatetik zertxobait gehiago esaten ari direla eta horregatik hitz egin nahi dizuet horretaz. Bueno, bigarren haustura, lehen haustura hitz egin dizuet, bigarren haustura ez nuen pentsatzen hitz egitea, pentsamendu heterozuzenari kritika, gero ere bestean sartuko dudalako, iruditzen zait Euskal Herrian gehiago pentsatu dugula bigarren haustura horretaz, pentsatu edo praktikatu, esan nahi dut gaur egun euskal feminismoan, argi daukagu heteroaraua dela problemetarena. Eta zer dan homosexuala badaukagu ja euskaraz, eta bueno, zuten ja, ordu, ezta, ze behar duten. Hitz egiten ari dira, baten batek nahi Asiako feminista batzuk, bakarrik azken mendeetako kolonialismo, 15. mendean hasten denari, ezta? Orduan, ez duela merezi izan zen 2008 patriarkatu hartu zituen, ezin da erabili dugunean tratua dago. Estatu Batuetan sortzen ari zen momentu horretan, gutxi gora behera zer esaten dute, bat jarri jozue hori? Baina zentroen eta periferien nazioarteko lan banaketa ez da bukatu. Eta hierarkizazio etniko arrazialak ez dira bukatu, indartu dira. Beraz, kolonialismo modernotik kolonialitate globalera pasatu gara. Trantsizio batean gaude. Nortzuren bidez, Kapital globalaren erakundeen bidez, nazioarteko diru funtsa, munduko bankua, NATO eta bar, baina Otxikurielek esaten du iparreko nazioarteko lankidetzaren eskutik ere bai. Lankidetza egiten dugunean herrialde horietan lantzen ari gara be bai nolabait, zentro eta periferien arteko erlazio egokiak mantendu dira. Quijano, adibidez, esan dudanez, autoretako bat, Quijanok esaten duena da, gaur egun daudela, inoiz baino gehiago, sailkapen arrazialak munduan, eta sailkapen geokulturalak, sailkapen horietaz ari da. Ez, Maria Lugonesek egin zuena izan zen, horri sexualismoa eta ez dagoz. Interesgarria iruditzen, ez da baliogarria. Nahi dut, arrazaren kontzeptua, genero kontzeptua. Eta orduan eta koloniala mundu izatzen da nahi esan dino berak. Pentsatu den, zer egiten eta ere hitz egiten zuen. Koloniala gure, bueno, baina bueno, kolonialaz, sortzen ari, eura dino feminismo europarra edo Europako egoera berdina da. Edo desberdintzen da migratzaileak heltzen direnean, baina berez berdina da. Eta ez nau konbentzitzen. Europa, claro, Europa zer da, ez da? Euskaldunon begiradatik zer da Europa, ez da? Orduan, iruditzen zait hor, bueno, akats, ahuldade bat daukiela horretan, ez da? Feminismoa Europan ez da hegemonikoa, Europa ez da homogeneoa, ez dakit nola esan, osea, hor nik uste dut begiratu behar dela beste. Zertaz ari naiz adibidez? Bueno, ba, adibidez, hitz egiten ari naiz adibidez, kolonialismo zientifiko badago. Argi eta garbi, esan nahi dut ingelesaren bidez, guri esan nahi dut Euskal Herrian gaudenoi, adibidez unibertsitatean, inposatzen zaizkigu kategoria batzuk. Eta nahi gabe, ingelesez publikatzen badugu, edo ingelesez irakurtzen dugulako bakarrik, hasten gara barneratzen kategoria batzuk agian egokiak ez direnak. Hori gertatzen ari da adibidez post atzizkiarekin edo aurrizkiarekin hobeto esanda. Postfeminismo, post gero eta gehiago erabiltzen da. Batzutan interesgarria da, beste batzutan da gizarte angloetan daukien modu bat mundua ikusteko eta historia ikusteko. Ulertzen didazue? Baina guk inkorporatzen dugu hori inolako kritikarik gabe. Horri nik kolonialismo eta kolonialitatea deitzen diot, ezta? Edo euskaldunoi gertatzen zaiguna, hau garatu beharko litzateke, baina nik bi adibide okurritzen zaizkit ulertzeko guri ere kolonialismoa eta kolonialitatea aplikatzen zaigula. Bata da, ze iruditegi sortu dan eta sortzen dan terrorismoarekin, eta non gelditzen gara hor, gizateriaren eskalan non gelditzen gara hor euskaldunok, edo gaur egun gertatzen ari dana umorearekin. Ocho apellidos vascos horren adibide bat izango zen, ezta? Umorearen bidez, ze iruditegi sartzen ari den euskaldunetaz hitz egiteko, eta orduan euskalduna ze garen gizateri. Ulertzen didazue? Nik horri uste dut kolonialitatea deitu behar diogula, eta ez bakarrik, kritikatu beste modu batez, ezta? Bueno, hau interesgarria bada garatu behar da, esan dut, ezta? Claro, feministak hor non gaude? Bueno, ba, gaude konplize eta gaude be bai biktima, euskal feministak. Konplizea gara, feminismoaren sektore handi bat behintzat, guk ere beste emakumeekiko eta beste herrialdeekiko bestetasuna sortzen ari garelako, nahi gabe, elikatzen dugulako hori, eta beste aldetik, sufritzen dugu euskaldun moduan inposatzen zaizkigun iruditegi horiek, ezta? Orduan, bi norabide edo agian norabide askotako kolonialitate horretaz pentsatzea nik uste dut interesgarria izan daitekela pentsatzeko gizarte mugimenduen arteko aliantzez edo iruditzen zait hortik zerbait atera daitekela. Ei? Zergatik ez doa? Hizkuntzari buruz aipamentxo bat. Gero igual arratsaldean egongo da denbora gehiago, ezta? Nik uste dut esan behar dela argi eta garbi duela gutxi arte hizkuntza ez dugula sartu menderakuntza faktore moduan feminismoan. Eta, bueno, ba hor, azkenengo denboran batzuk begia jarri dute edo jarri dugu hor, Lorea Agirre eta Idurre Eskisabel dabiltza Euskal Herri osoa zeharkatzen honetaz hitz egiten, eta Angela Davisen bisitak ere, horretarako balio izan digu, eta nik uste dut oso interesgarria dela. Bueno, nik hemen, ez naiz sartuko, baina feminismoa eta politikaren eraldaketak liburuan dena den gogoeta bat egin dut, batez ere pentsatzeko non erabiltzen dan euskera, euskal zirkuloetan, feminismoa asko sartu dela eta hori zoriontzekoa dela, baina kezkagarria ere badela nire ustez. Bueno, nahi baduzu gero eztabaidan ere hitz egingo dugu horretaz. Bakarrik orain esan nahi dudana da, azken batetan, feminismoan euskaldunak orokorrean, ez garela ez pobreenak, ez enplegu eskalan txartoen gaudenok, nahiko gizaki privilegiatu garela, esango nuke, zoritxarrez eta zorionez ere bai. Orduan, ez dakit, hor pentsatu behar dela pixka bat nola erabili, baina azpimarratu nahi nuena batez ere da, gai berria dela, eta gai berria bada, denbora behar dugula be bai pentsatzeko, kokatzeko, eta ikastaro hau izan daiteke aukera on bat jakina, ezta? Eta ja, bukatzen joateko, herritartasun berria nola eta nondik. Bueno, laburbilduko dut pixka bat orain arte esandakoa, ezta? Feminista beltzek eta feminista lesbianoek hirurogeita hamargarren hamarkadan esan zutena, feminista dekolonialek hartu dute, buelta bat gehiago eman diote, mundu mailan kokatu dute eta tresna berriak pentsatzeko. Bale, hori guretzako interesgarria da? Nik uste dut baietz. Euskal Herriko egoera aztertzeko baliagarria da. Bi, azken urteetan gure ideiak berritzen ari gara. Adibide batzuk, besterik ez. Heteroarauaren kontzeptuari garrantzia eman diogu, eta horretaz idatzi dugu, eta pentsatu dugu, eta politika egin dugu. Bakea eta bizikidetzaren inguruan, komila guztiekin, gure ahots propioaren beharra errebindikatu dugu, esan dugu hau ez da gure bakea, feministoz ari naiz, eh? Antzerako leloen bidez ere, hor gaude, horretaz ere bai berritzen. Indarkeria matxisten inguruan, ez bakarrik berritzen, baizik eta, topatu gara feminista guztiak, eta hor lerro desberdinak ikusten ari gara, eta nik uste lan interesgarria egiten ari dala. Errefuxiatuen gaia ere bai, hor gaude, feministak, JK. Orduan, klasismoarekin eta arrazismoarekin lotuago dauden jarrerak eta kanpainak ere ez ditugu bultzatu behar, espreski. Claro, esan dezakezue, hombre, aurrekoetan ere egon daitezke. Ja, baina propio ez bada planteatzen hasten zaigu. Propio ez bada planteatzen hasten zaigu nire ustez, ezta? Orduan, claro, feministen edo gizarte mugimenduen arteko aliantzak edo elkar elikadurak ez dira sortzen borondate edo pentsamendu inuzentetik. Ez, ez da egia. Sortzen dira mahai gainean plazaratzen direnean, gatazkak, hierarkiak, eta horretaz aber zer egin dezakegun, eta noraino negoziatu edo noraino ez, ezta? Noraino haserretu be bai. Nik uste dut, pentsamendu holan, buenismoa esaten dana gazteleraz, ez digula laguntzen, ezta? Hiru, beraz, esan dodanez, kategoria berria behar ditugu. Aniztasuna eta kulturartekotasuna ja oso light dira. Hemen, Livia Alga antropologo italiarraren bisita eduki genuen, duela gutxi gurean, fakultatean, eta, emakume honek, baina oso prozesu, taldeko prozesua izan da, egin du ikerketa bat interesgarria aztertzen Italian, iparrean eta hegoaldean, dauden aliantzak, adibidez, homofobia eta rasismoaren kontra, eta pixka bat mugimenduen arteko aliantzak aztertu ditu hain justu. Eta hor, politikoki, egin duten gauza bat momentu batzutan kanpainetarako, ez dute erabili gizarte bakoitzaren kategoriak, baizik eta asmatu dute kategoria berri bat, danontzako erabilgarria, eta konkretuki hemen erabili zuten klandestino. Bai L G T B-ko mugimendukoak eta bai, immigratzaileek eta hori klandestinoak zirelako. Eta, bueno, eurak klandestino ez nago esaten hemen klandestino erabili behar dugunek, da adibide moduan, ez da? Bueno, ni pentsatzen, ez zait okurritzen, baina ni pentsatzen hemen zer nolako kategoriak sortu daitezke, ez dakit. Baina iruditzen zait, hortik, ailegatu naiz, herritartasunaren ideiari buelta bat eman behar diogula. Herritartasun berriez asko idazten ari da Latinoamerikan, eta ez da izango kasualidadea, nire ustez? Herritartasun berriez esaten dudanean da, gaur egun hegemonikoa den herritartasun ideiari, buelta bat eman behar diogula. Gaur egungo herritartasun ideia hegemonikoa herritartasun soziala deitzen da. Herritartasun sozialaren ezaugarri nagusiak dira, edo zerekin dago lotua herritartasun soziala, guk nola ulertzen dugun. Nazionalitatearekin, merkatua eta enpleguarekin, eta familia ideologia batekin, familia nuklear eta abar, non gizonezkoek mantentzen duten leku zentrala. Hiru zutabe horiek izango ziren gutxi gora behera gaur egun gurean nagusia den ideia. Ez dut esaten guk konpartitzen dugunik, dinot indarrean dagoena. Nazionalitatea, merkatua eta enplegua, eta familia ideologia oso estu bat non gizonezkoek jarraitzen dute hor erdian. Claro, hor ez gara kabitzen. Ez migratzaileak, jakina ez ez. Independentistak ez gara kabitzen. Feministek edo emakumeek planteatu ditugun hainbat gauza zaintza lanen inguruan eta ekonomia nola ulertu eta hori hor ez da kabitzen. Okupak, Errekaleor, Tosu, baditugu ez da, halako ekimen interesgarriak Euskal Herrian, ez dira kabitzen. Ez gara inor ez da kabitzen. Orduan, agian pentsatu behar dugu nola berritu, nola aldarrikatu, nola irauli, eh? Herritartasun ideia hau ze zutabe defenditu behar dugu herritartasun berri honentzako, eta hori danak batera egin. Nahiz eta bakoitzak gure mugimenduan gure aldarriak eduki. Orduan, iruditzen zait aliantza hori ez pentsatzeko herritartasun zabal edo irauli baten ideia interesgarria izan daitekela. Eta honekin bukatzen dut, baina horrek exijitzen digu ikuspegi soziala, ikuspegi politikoa, ikuspegi feminista pixka bat gehiago berritzea, edo nahi baduzuen egiten ari garen bidetik jarraitzea, baina gauza berriak sartuz. Eta iruditzen zait hor kolonialitatearen ideia lagungarria izan daitekela, baina hori zuek esan behar duzue. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Mariluz, oso interesgarria eta iradokorra. Bai. Eta orain, Inazio Ayestaranen txanda, prest? Inazio Ayestaran, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea da, filosofia sailean. Jakineko kolaboratzailea. Badu poesia liburu bat, Munstro abertzalea izenekoa. Eta, hau txiste bezala, baina Joxe Azurmendiren hitzaurrea du eta hori beti izaten da ohore bat. Badau klub bat, Joxe Azurmendik, hitzaurriak egin dizkien, idazleena, eta horietako bat, Inazio Ayestaran da. Eta beste liburu bat ere ezagutzen diogu, Walter Benjaminen Aingerua Gernikako bonbardaketatik. Nik eskatu nion, klasearen inguruan zerbait, esateko. Horrela esan da gauza handi bada eta horrela gogorarazi dit gaur goizean, hori gehitxo zela horrela esatea. Modu guztiz, nik uste dut, zuk baduzula kezka eta gogoeta lerro bat klasea zer den, zer ez den, eta hori adibidez, sare sozialetan eta asko lantzen, gogoetatzen eta zabaltzen duzun, kontu bat dala, ez? Orduan, ni pixka bat hortik esan nizun, baina jakina, hemen, eskatzen dien gauza guztiak, gero libre ematekoak dira, beraz. Zure txanda, eskerrik asko. Ezker anitz. Ez da erraza, klaseari buruz zerbait, botatzea, gehiegi, material gehiegi daukagulako, historia luze bat atzean dagoelako, baina gutxienez zertzelada batzuk, botako ditut. Lau atal aukeratu ditut, hitzaldi honetan, kronologikoki edo historian zehar. Lehenengoa, 60ko hamarkadan suertatutako eztabaida bat da, eta hauxe izango da hitzaldi honetan edo testu honetan Arregi Txillardegi auzia izenekoa, eta hor sozialismoa, klasea, nazioa ikusiko ditugu. Bigarrena, beranduago, kasik hamarkada bat beranduago, Sartre Marx auzia ikusiko dugu. Burgosko epaiketa dela eta Sartrek testu bat idatzi zuen, honetaz mintzatuko naiz, eta bide batez gero Marx eta Engelsen hirugarren manifestuaren hirugarren edizioa prestatu zen beranduago Lur argitaletxean, eta hitzaurre bat dugu hor, Mario Onaindiak idatzia, eta honetaz ere pizkatxo bat mintzatuko naiz. Gero, hirugarrena ja beranduago, beste hamarkada bat beranduago, Sarriona, ja kasik egungoa, Sarrionandia, kasik ez, egungoa. Salto bat egingo dut, edo eginen dut, eta azalduko dut zergatik historian. Baina gero, hirugarren auzia, Sarrionandia Azurmendi izenekoa izango da, hegemoniaz. Gero azalduko dut zergatik. Eta laugarren atala, ja azkena, emakumea eta klasea bakarrik hurbilketa bat, eta gainera ikuspegi batetik, ikuspegi zehatz batetik, oso zabala delako. Eta laugarren auzia edo izango da Davis Glefas auzia. Glefas talde bat da, Hego Amerikakoa, eta azalduko dut zergatik sartu dudan hor, eta Angela Davisen proposamena, teoria ere azalduko dut pixka bat. Eta honekin bukatuko dugu. Beraz, lau atal dira, hori kontuan hartu behar duzue, eta gainera historiatxo bat dela klaseari dagokionez. Bai? Lehenengoa, Arregi Txillardegi auzia. 77an, Ricardo Arregi Aramburu idazle eta saiogileak artikulu bat karrikaratu zuen Jakin aldizkarian. Gainera eskura duzue, orain, web orrian. Izenekoa, barkatu, izenburua edo sozialismoa modan dago zen. Bai. Ahalegin sakon bat egin zuen, artikuloa da, baina ahalegin sakon bat egin zuen Ricardo Arregik, sozialismoa zer den argitzerakoan. Eta honetan klasea sartu zuen. Bai. Batik bat, atal edo zati batean, zati luze batean, testu honetan, bost mugarri azaldu zituen. Lehenengoa klaseak badira, bigarrena klaseak borrokan daude, hirugarrena, barkatu, gizarte berriak langileengandik etorri behar du, laugarrena klase batasuna derrigorrezkoa da, eta bosgarrena bere hitzetan, dena, produkzioko ondasunen herriaren jabetasuna. Hauek izan ziren puntu nagusiak, bai? Ez dakit, denbora, material gehiegi daukat, eta moztu behar dut, beraz, telefonoa aterako dut. Oso garbi utzi zuen Ricardo Arregik klasea beharrezkoa zela, bai, politikan, teoria politikoan. Eta batik bat euskal kasuan, Euskal Herrian edo Euskadin, berdin zait, bai. Lehenengo atalean edo zatian klaseak badirela, halaxe argudiatu zuen, hori bai, jatorrizko aipamenak euskera zaharrez utzi dut edo utzi ditut aipamenak. Beraz, ja hemen hizkuntza ere beste gako bat da, eta euskera garaikoa da. Eta nabari da batzuetan, bueno, hizkeran eta bar berezia da. Bueno, halaxe zioen Ricardo Arregik, klaseak gizarte kapitalista edo neokapitalista guztietan zutik jarraitzen dute, eta klaseen arteko diferentzia ez dago batzuek asko irabaztean edo besteak oso gutxi, batzuek gutxienak produkzioaren ondasunak bere menpean dituztelako, eta besteak gehienak hortatik urruti gertatzen diralako. Politikan ezin diteke jokatu kondizionamendu soziologiko hau ahaztuta, gainera errealitate hori ez da berez aldatuko, gutxiago produkzioko ondasunak menperatuta dauzkatenak, sozialista den batek hemendik hasi behar du. Gaurko gure gizartean klaseak badira, klaseen arteko diferentzia produkzioko ondasunei dagokionez egiten da eta situazio hori ez da berez konponduko gutxiago goikoak. Halaxe zioen, beraz, deskribapen sozial edo soziologiko bat dugu klasearekin, aldi berean aldarrikapen politiko bat ere agertzen zaigu. Beraz, biak batera. Bai. Gero, ez ditut aipamen guztiak irakurriko, luzeak eta asko direlako, baina bigarren atalean klaseak borrokan daudela, jakina, bi klase dauzkagu, langileria eta burgesia, eta dialektika dinamika agoniko batean agertzen zaizkigu, bata bestearen kontra edo aurka, eta borroka beharrezkoa da. Beraz, hori ere beste ezaugarri bat da, puntu honetan. Hirugarrenean, gizarte berriak langileengandik etorri behar duela, oso garbi zeukan aztergai hori Arregik. Herria erabiltzen badugu edo herriko politika egin nahi badugu, beharrezkoa da langileria abanguardian, hori ere garaikoa da, abanguardian jartzea. Laugarrena, nazioaren eta sozialismoaren arteko eztabaida da. Klase batasuna derrigorrezkoa da. Ricardo Arregi ez zen dogmatikoa, nahiko irekia izan zen bere proposamenean. Hala ere, hemen atzean estalinismoaren itzala genukan batik bat, kontuan hartu behar duzue, Europako, garaiko Europa. Eta hemen, bai, aipamen bat irakurriko du, klasearen batasunaren gain mistizismo faltso bat izan dela ukatzerik ez dago, bazirudien batzuen esanak entzunaz, klasearen batasuna lortu ezkero gainontzeko guztia, hots, sozialismoa besterik gabe etorriko zela. Matematikalariak darabilkiten esanarekin, ordea, sozialismorako klasearen, langile klasearena noski, batasuna beharrezkoa dela, baina ez nahikoa. Eta orain saltotxo batekin, herri bakoitzak sozialismorako bere bide egokia izatea derrigorrezkoa da, baina naziotasuna klasearen batasunetik kanpo pentsatzea sozialista joera batean inola ere onartu ezin ditekeana da. Ez da honekin errealitate batzuek egin behar batzuek besteak baino garrantzia handiagorik ez dutenik, horiek danak politika arazoetan klasearen batasunetik kanpo aztertzea eta erabiltzea bere biziko arrisku handi bat da. Beraz, hemen ja, gatazka bat sortzeko arrisku bat daukagu. Bai. Eta oso ongi ikusi eta aurreratu zuen Ricardo Arregik. Hemendik sortuko da Txillardegiren kritika. Orain jarraian aipatuko dut. Baina ja, bosgarren puntua edo bosgarren mugarria, Arregiren azterketan, produkzioko ondasunen herriaren jabetasuna beharrezkoa dela. Eta hori ahaztu egin da, bai? Orain ezkerra izena erabiltzen dugunean, eta hori izango da hirugarren atala hitzaldi honetan, dena sartzen dugu eta ezker klasikoa gauza bat izan da, bai? Edo hiru gauza. Kapitalari kritika, produkzio bideen jabeak nortzuk diren, eta hirugarrena klase borroka. Hiru ardatz edo hiru gako hauek izan dira ezker klasikoa. Gero ja gauza gehiago gehitu dira, bai? Baina eta azken urteotan hori ahaztu egin da, bai? Honetaz ere mintzatuko naiz. Bueno, laburbiltzeko, Rikardo Arregi Aranbururen proposamen osora jotzen badugu, hurrengo tesiak ateratzen zaizkigu. Bat, sozialismo batek klaseen arteko ezberdintasuna aintzat hartu behar du. Klaseen arteko desberdintasuna produkzio bideen ezberdintasunean datza. Hirugarrena, ezberdintasun horrek borroka bat kausatzen du. Laugarrena, jendarte berria sor dadin langileen borroka funtsezkoa da. Bosgarrena, langileen interesa gizarte kapitalista aldatzea da. Seigarrena, aldaketa horrek klase batasuna eskatzen du. Zazpigarrena, herri bakoitzak sozialismorako bere bide egokia bilatu behar du. eta naziotasuna klasearen batasunetik eratuko du. Zortzigarrena, klase batasunaren helburua produkzio bideen jabetasuna da. Bederatzigarrena, produkzio ondasunik gabe ez dago herriaren jabetasunik. Eta hamargarrena, sozialismo horren ikuspuntutik sistema kapitalistak ez du herriaren egiazko jabetasuna baimentzen. Beraz, nolabait, halaxe izan zen Arregiren ikuspegia. Urte berean, Txillardegik beste artikulu bat kaleratu zuen Jakin aldizkarian, marxismoa, ja ez sozialismoa, marxismoa modan egon zan. Bai, beraz, ja tituluan edo izenburuan garbi daukagu zein zen Txillardegiren kritika. Hasteko, marxismoa estalinismoarekin lotu zuen Txillardegik eta amaitzeko marxismo oro fede erlijiosoa besterik ez zela baieztatu zuen Txillardegik. Kritika horren muina mundu kondairaren azterketan zetzan, Txillardegiren berbatan, eta orain zita edo aipamen bat, munduaren kondaira marxistek besterik esanagatik ere ez da klase burruka hutsaren kondaira hutsa. Klaseak badaude, bai, baina kulturak ere badaude, sexoa ere badago, biologia ere badago, geografia ere badago, pertsonen heriotza eta bizinahia badaude, eta etniak ere bai. Hauek guztiak batera biltzerik ez dago, mundua hori baino zailagoa da ulertu ezina gaur gaurkoz. Denok dugu egia egarria eta egarri legor hori dugulako hain zuzen arbuiatzen ditugu marxismoaren absolutukeria, sinplekeria eta sasi azalpen batzuk. Munduaren eta kondairaren gakoa osorik daude gaur beltz eta ilun gure aurrean. Txillardegiren miaketa historikoan mundua anitza zen eta klase borroka erredukzionismoa baizik ez zen. Munduko agerpen eta gertakari ezberdinak prisma txiki batetik behatzen zirelako. Klase borroka ez zen munduko kondairaren motor bakarra, hori dela kausa marxismoa alienazio hutsa iruditzen zitzaion Txillardegiri. Eta bukatzeko ja Txillardegirekin, sozialismoa ez da herrien kontra egiten, dio Txillardegik, herrien alde baizik. Beraz, burgesia internazionala bada ere, eta sozialismoak internazionala izan behar duen arren, atzerritar alderdi baten menpean jartzeak ez du zentzurik. Nazioa ez da absolutu bat, baina erresuma ere ez. Norberaren hizkuntza ere ez da absolutu bat, baina bertzeena ere ez. Honela itxi zuen Txillardegik eztabaida hori, Tamalez, handik gutxira Rikardo Arregi auto-istripuz hil zen, eta euskarazko kulturan abagune bat galdu zen honetaz mintzatzeko eta eztabaidatzeko. Bueno, beranduago, orain bigarren auzia, Sartre Marx auzia, eta hemen kolonialismotik klase borroka nazionalera pasarte hori ikusiko dugu, Sartreren eskutik. Burgosko epaiketa dela eta hori, Sartrek hitzaurre bat idatzi zion Gisèle Halimi abokatu eta ekintzaile feministaren liburuari, eta berehala Zutik boletinean agertu zen euskaratuta, eta hortik hartu dut itzulpena. Bai. Normalean elkartasuna adierazi zuen jendeak Burgosko jendearekin, bai? Esanez, bueno, ba, basakeria zela, frankismoa, faxismoa zela, eta abar. Baina Sartrek beste urrats bat eman zuen, bai? Frantziako kolonialismoa kritikatuz, bai? Euskaldunekin, Oksitanian, Algerian, beste leku batzuetan. Eta hori interesgarria da, bai? Beste bide batez euskaldunen alde agertu zen Sartre testu honetan, bai? Hasteko, aipamen bat, demagun esenplu bat, hots frantsesei erakusten zaie alegia, dio Sartrek, Frantziaren historia gure probintzi guztien batasunarena baizik ez dela. Batasun hori erregeekin hasi zela, ondoren Frantziako erreboluzioarekin jarraitu zuela, gero hemeretzian akabera emateko. Hontan gogorra behar zela izan, hori esan ohi zidaten eskolan. Gure hizkuntzaren osotasuna eta gure kulturaren universalismoa gurenean hain goiz heldu zen nazio batasunaren bitartez esplikatzen zen. Nahiz bateko ala besteko izan gure ikuspegi politikoa, arazo hori ezin zitekean auzitan jarri. Bai? Beraz, Frantziako nazioa, Frantziako estatua, universalismoaren lekuan agertzen zen. Eta modu naturalez ikasten zen bai eskolan, bai karrikan, bai ezkerrekoek, sozialistek, komunistek, bai kontserbadoreek horrela ikasten zuten. Eta ez bairik edo zalantzarik gabe. Bai. Eta hori kritikatzen du Sartrek kolonialismo mota bat delako. Bai? Beste zita edo aipamen batean, eman dezagun erregezaleen absolutukeria elkar komunikatzeko era berriekin batera eta merkantilisten lege eta merkatu dirutzakin batera sortu zela. Eman dezagun erreboluzioak eta jakobindarkeriak garaiko feudal eta etnien azken hesiak saltatuz gero, ekonomiaren batasuna lortzeko aukera prestatu ziotela burgesiari eta baita ere etniazko jatorriari begiratu gabe, lasai asko armetan altxatzen zirelako. Kanpokaldean gudateak irabazteko modua, eman dezagun hemeretzigarren gizaldiak errematatu zuela jokeria industriaren poderioz eta honek dakarzkien ondorioen bitartez, hots nekazarien kaleratzea, jendetzaren pilatzea eta ideologia berria edo nazionalismo burgesaren sorrera, eman dezagun baita ere gaurko batasuna osotara hartuta gaur egun gainetik dagoen klasearen betiko ikusmoldearen ondorio bat dela eta klase dominatzaile hau Bidasoatik hasi eta Belgikaraino nun nahi berari dagokion tankerako gizon abstraktu bat modelatzen etorri dela. Betiko lege formal berdinez eta betiko obligazio egiazkoez definitua. Zeren demokrazian bat bait gaude, baina inoiz egiazko beharrizanak kontutan hartu gabe, ordea. Gaur kontu hauetaz ez da inor arduratzen. Beraz, Hauxe izan zen Sartreren kritika, Frantziari eginiko kritika. Hemen interesatzen zaidana da nazioa eta klasea batzen direla kolonialismoan, Sartreren ikuspegian. Azken buruan, kolonialismoa klase menperatzaile batek nazioa erabiltzen du beste talde edo beste komunitate bat menperatzeko orduan. Hori Sartreren ikuspegian. Beraz, Arregi eta Txillardegirekin sorturiko eztabaida, klasea eta nazioa, zer egin klasearekin sozialismoan, zer egin nazioarekin euskal nazionalismoarekin, abertzaletasunarekin, eta abar, Sartreren formulan beste aukera bat daukagu. Beraz, beste ibilbide honetan beste aukera bat agertzen zaigu, bai? Sartreren testuan klaseren auzia eta nazioaren auzia bat datoz kolonialismoaren aferan. Kolonia da lekua non klase esplotazioa eta nazio menderakuntza bateratzen diren, batak bestea mantenduz. Baina horrek erran nahi du edozein konponbide ez dela onargarria. Klaseen arteko borroka geografia historiko batean ematen delako. Hemendik filosofo frantsesak bi ikasbide erakutsiko ditu, eta bi kritika izango dira gainera. Euskadiko alderdi komunistaren aurka baihetsiko du ez dagoela borroka kimikoki garbirik, eta Eusko alderdi jeltzalearen aurka argi utziko du errepublika berri bat sortzekotan azken honek sozialista izan beharko lukeela nazioarteko kapitalaren eta garaiko USA-ko imperialismoaren menpean gera ez zedin. Hauxe izan zen Sartreren jarrera, bai? Eta bi kritika hauetan oso garbi ikusten da zein garrantzitsu den kolonialismoaren afera, klasetik eta naziotik, bai? Alderdi komunista zentralista zen, hori zen Sartreren kritika, eta gainera ez dago borroka kimikoki garbia, Sartreren hitzetan, eta beste aldetik, jeltzalei eginiko kritika da errepublika estatu berri bat sortzeko asmoz, gai soziala, kasu honetan sozialismoa, hau da klaseen auzia sartu behar dugula. Baina ja sortu baino lehen, bai? Honetan ez dut gehiago aipatuko. Euskadiko langilearen historian, apika Euskal Herriko langilearen historian, baina ez naiz hainbeste esatera, ausartzen edo. Drama bat edo oztopo handi bat izan dugu, eta hauxe da langilearen banaketa edo zatiketa. Bai. Lehen aurreratu dudanez, Mario Onaindiak Karl Marxen eta Engelsen manifestuan azaleratu zuen oztopo edo arazo hau. Eta gainera drama dela esanez, bai? Hitzaurre honetan, manifestuari eginiko hitzaurrean, bai. Pasadizo batean, aipamen bat irakurriko dut eta gero pasadizo bat. Hauxe baita, dio Onaindiak garai hartan, hauxe da 1960an. Gero, en fin, ikusi behar da, Onaindiaren ere Historia edo biografia. Hauxe baita Euskal Herriaren historiak daraman dramarik biziena. Eta ezker abertzale nazionalista eta sozialista bat sortu izateak ezin izan du drama hori gainditu. Sorreran bertan, herri barrenean sozialista eta nazionalisten artean, bertakoen eta kanpotik etorrien artean nabari zen etena gainditu ez zuen bezalaxe. Nahiz eta askok bestela uste izan. Eta komillak bertakoen kanpotik etorrien artean, hor komatxoak edo komillak agertzen dira, eta komillak jarri badizkiet jatorriarengatiko etenduragatik ez delako egin dut. Ideologia mailako arrazoirengatik baizik, nahiz eta egia izan maila batean bederen etendura hori. Euskal Herriko langileri mugimenduaren sorreran, Ibaizabal ezker aldeko meatzetan jatorriaren arabeko arrazoiek sortua izan zela, baina egia da baita ere gaur egun ez dela etendura arrazoi horiengatik sortzen. Eta, bueno, Onaindiak klasei buruzko arazo marxista klasiko bat mahaigaineratu zuen, alde batetik nekazariak eta artisauak gizarte kapitalistatik kanpo geratu zirela, eta talde sozial hauek Euskadiko historiaren hiru gerra karlisten protagonistak ere izan zirela. Beste aldetik, hiru hiri industrializatu handietan, Bilboko Ibaizabal ezkerraldeko auzoan, kasu honetan, proletargoa antolatzen eta borrokatzen hasi zela. Ondorioa, lan alokatuaren eta esplotazio kapitalistaren aurrean herriko borroka bi sektoretan banandua izan zela. Eta hauxe, anekdota batean, laburtu zuen, Onaindiak, testu honetan, hitzaurre honetan. Alde batetik, langile sozialista eta nazionalisten arteko liskarrak ia eguneroko gauza ziren Bilboko San Francisco eta Cortesetako auzo proletarioetan. Eta aldi berean, 1910eko hauteskundeetan Bilboko langileek Etxebarrieta finantziari handiari eta Salvoz industri gizon nazionalista sonatuari eman zizkieten botoak. Horixe baita gertakari batean edo anekdota huts batean gauzaturik euskal langileri klasearen drama. Bai? Euskal nazionalismoaren eta espainolismoaren arteko banaketa, baina beti burgesiaren menpe. Bai? Hori izan zen langilearen drama Onaindiaren ustez testu honetan. Beraz, nola artikulatu klasea, nola artikulatu langileria ez da erraza izan. Beraz, dinamika konplexua da eta gauza bat da langileria edo langile klasea aipatzea eta beste gauza bat da hori artikulatzea eta antolatzea. Arazo hau, Onaindiak adierazitako arazo hori, ja manifestu komunistan agertzen zaigu. Batzuetan modu sinplean esaten da, edo errepikatzen da manifestuan agertzen den esaldi bat. Langileek ez dute aberririk. Bai? Baina testu ingurua irakurri behar da, eta ez bakarrik manifestuan, Marxen lan osoan ere bai. Baina ja, kasu honetan manifestuan, langileek ez dute aberririk, esaldia agertzen den paragrafoak halaxe dio. Komunistei gainera aurpegiratzen zaigu aberria nazionalitatea ezabatu nahi dugula. Langileek ez dute aberririk. Ezin zaie kendu ez daukatenik. Hala ere, proletalgoak aginte politikoa konkistatu nahi duelarik klase nazional izatera igo beharra du. Bere burua nazio bezala eratu beharra du. Bera ere nazionala da, nahiz eta ez izan inola ere burgesiaren zentzuan. Eta hemen datza gakoa, nazionala ere bada. Beste gauza bat da, proletalgoaren nazioa ez dela burgesiaren nazioa. Bai? Marxek ontzat ematen du borroka nazionala klasetik, langileriaren interesak mantentzen diren bitartean. Are gehiago borroka nazionalean batzen dira tokiko borrokak, baina garbi eduki behar da burgesiaren aberriaren zentzua ez dela langileena. Eta jakina burgesiaren kapitalak dena irensten duenez, langileek ez dute ez ondarerik, ez burujabetzarik, ez da aberririk ere. Kapitalismoaren merkataritzak muga guztiak gainditzen eta birrintzen dituelako. Kapitala unibertsalismo huts eta hustua delarik, kapitalismoa nihilismoaren eremua da. Nazioen artean hedatzen den merkatalgoa. Hori dela kausa manifestuan nazioarteko kapitalismo nihilistaren aurka langileen batasuna eskatzen da, baina nazioaren bektorea nehoiz ahaztu gabe. Eta hemen beste aipamen bat, manifestutik hartua, noizean behin langileek irabazten dute, baina era igarokorrean beti. Borroka horien benetako helburua ez da berehalako emaitza lortzea, baizik langileen gero eta batasun handiagoa hedatzea. Gero eta gehiago hazten diren komunikabideek industria handiak sortu eta toki eta erregio desberdinetako langileak elkarrekin harremanetan jartzen dituztenek laguntzen dute horretan. Batasun hori beharrezkoa zen, nonahi izaera bera zuten tokiko borroka ugariak klase borroka nazional bihurtzeraino zentralizatzeko. Klase borroka oro borroka politikoa da. Beraz, egia da langilearen batasuna eskatzen dela, baina nazioen lekua ez dela inoiz ahazten. Bai? Beraz, batzuetan langileek aberririk ez dutelako ideiatik internazionalismo universal huts batera pasatzen da, arazo eta dinamika hauek ikusi gabe. Eta hori ez da marxismoaren konplexua. Gero beste gauza bat da, Marxen jiteak edo kolonialismoan edo eta hor Irlandaren aurrean, Indiaren aurrean, Errusiaren aurrean, Poloniaren aurrean, bere jarrera ezberdina izan zen. Baina beti azterketa material batetik. Eta batzuetan bere jarrera aldakorra izan zen denboran. Vamos, vale. Hirugarren auzia, bueno, zer gertatu zen, 80ko hamarkadan. Eta hortik aurrera, gero 90eko hamarkadan. Klaseei buruzko diskurtsoa baztertua izan zen. Modaz kanpo edo geratu zen, bazegoen zio bat, postmodernitatea sartu zen, honekin neoliberalismoa, politika ere zabaldu zen, baina honetaz, Glokalia sekzioan Jakin aldizkarian, artikulu bat sartu nuen, ja, aztertua delako. Eta klaseen arteko borroka ahaztuta geratu zen bai komunikabideetan, bai alderdi handietan. Bai? Eta emaitza, gure garaia da, edo egun. Bai. Orain, Sarrionandiaren testu bat, bueno, aipamen bat irakurriko dut, Lapur banden etika la politika liburutik hartua, non deskribatzen digun nola geratu den ezker berria edo egungo ezkerra. Syriza, Podemos, Bildu nire ustez gauza bera dira. Erreferentzia nazionalaz aparte, igual baten bati ez zaio gustatuko batera ipintzea, baina nire ustez ezkerreko mugimendu horiek intentzio bera dute, baldintza, muga eta zirkunstantzia antzekoekin. Konturatuko zineten hitzaldian, bueno, hitzaldi bat zen, hitzaldian zehar kidekotzat hartzen ditudala askatasun pertsonal eta kolektiboen aldeko gutasunak. Gai mugimendua edo etxea izateko eskubidearen aldekoa antzekoak dira nire ustez, dio Sarrionandiak. Autodeterminazioaren aldekoak funtsean, jendearen askatasuna eragozten duten botereen kontrakoak. Nire ustez, Syriza, Podemos, Bildu eta halako mugimendu guztietan badago injustizia orokorraren kontzientzia bat, Eta badago gogo iraultzaile bat. Badago kapitalismoaren kritika sakona eta bizimodua ere aldatu behar delako sentimendua. Hau da, zibilizazio mudantza baten aldeko gogoa. Baina ez dago horretarako ez estrategiarik, ez pedagogiarik, ez dago baldintza objektiborik, ez subjektiborik. Nik behintzat ez dut ikusten imaginario kolektiborik horretarako. Hauxe da Sarrionandiaren ekarpena edo aipamena, bai? Klaseak, egia da, agian klasea ez dela historiaren motor bakarra, baina klasea baztertu ondoren ez dago modurik, modu eraginkorrik edo kapitalismoari aurre egiteko. Eta nabari da halako diagnosian. Orain Jose Azurmendiren beste aipamen bat, orain Hizkuntza Nazioa Estatua liburuan idatzitakoa. ETAren zikloa halaxe dio. ETAren zikloa amaiturik orain politika demokratikoaren arauetara bigundu gura bada, ordezkaritza eta bozketa sistemara batik bat, horren mekanikara makurtu beharra dago. Urrutiko helmuga izan liteke burujabetasuna, baina hartarako estreina tresnak behar dira. Tresnak lortzeko demokratikoak bozak irabazi behar dituzu. Bozak irabaztea izan beharko da jomuga hurbila ordezkari ahalik gehienak sartzeko udaletan, diputazioan, jaurlaritzan. Ahalik gehienei interesatuko zaien programa atonduko da, kanpainetan adituen esanera jarri beharko da, eta haien gomendioko diskurtsoa paratu, seguru asko ez da oso nazionalista izango, eta diskurtso horretan euskera ez da aipatuko. Politika demokratikoak bere imperatibo kategorikoak ditu. Ez da ezer berria, EAJ-PNVk beti hala jokatu duela esango nuke, eta alderdiari ez zaio gaizki joan. Nola doakio independentziari? Independentzia gura baldin bada, jakina zenbait abertzaleentzat ere dakusagunez gaur ez baita independentismoaren ordua. Ezker abertzale iraultzaileak bere aldetik ezin izan zuen urrezko ahari larruaren kolkidaraino arribatu, bigarren nabigazioari ekin bide dio eta itsasoa lauso dago. Berlingo harresia erori zenetik ezkerrean, eta hemen dator salaketa, ezkerrean iraultzaren abanguardia monolitikoaren tokian subjektuen pluralismoa eta bakoitzaren autonomia bedeinkatzen da. Euskararen borroka, independentismo iraultzailea, gatazka sindikalak, feminismoa, ekologia, abiadura handiko trenaren edo zaborren gerrak, errauste plantaren zapultza eta abar, dio Azurmendik. Herri borroka guztiok ortzadar batean biltzeko ideian. Asmoa ez da txarra pika, baina bat, mugimendu horiek denek euren egitasmoak eta jokamoldeak dituzte, horien suma edo ordezkaritza soila izatera mugatzen bada, bere proiektu nagusi bat gabe gizartearentzat eta Euskadirentzat orokorra, ataza partzial horietan diluitua geratzen da ezkerra. Eta bi, bozkatze sisteman gutxiengo militanteon batuketak ez du gehiengoa ematen, zentro sozial navarra militanteongana erakartzen ez bada. Bozkatzaile zabala irabazteko PNV-ren taktika arraskatxoarekin lehiatzeko proposamena al da independentismo ez abertzalearen planteamendua. Beraz, bietan, bai, Sarrionandiarekin, bai Azurmendirekin, garbi geratu da egungo ezkerraren arazoa. Eta modu batez edo klasearen inguruko eztabaida eta horren garrantzia berreskuratu behar dira. Eta orain ja azkena. 5 minutu. Vale. Davis eta Angela Davis eta bestea emakumea, arraza, klasea egungo kapitalaren aurrean. Angela Davis, edo bere ikerlanetan ikasten da nola uztartu ziren Emakumearen zeregina eta lana esklabotza sisteman. Ondasunak baizik ez ziren pertsona beltzak esklabotzan, emakumeak, gizonak bezala lan unitate probetxugarritzat jotzen ziren generorik gabe. Hori alde batetik. Alta, esklabo jabeen begietara emakume esklaboa lehenik eta behin bere jabearen langilea zen, lanaldi osoan bizitza osoan. Hori dela eta emakume beltz gehiagok lan egin izan dute etxetik kanpo beren ahizpa zuriek baino. Alde batetik pertsona beltz esklaboak, emakumeak zein gizonak berdin-berdin ziren zapalduak generorik gabe. Baina bertze aldetik generoa ere garrantzi handikoa izan zen esklabotzan. Emakumeak zigortzerakoan eta esklaboen familia desegiterakoan. Emakume esklaboek bestelako zapalkuntzak eta sexu bortizkeria ere sufritzen zituzten. Beraz, alde batetik generorik gabekoa zen, beste aldetik generoa ere aprobetxatzen zen, zigortzeko, sexu bortxaketaz eta abar, bai? Beraz, dinamika konplexu hauek aztertu behar dira eta emakume beltzaren leku historikoa eta horren eskarmentua ez da emakume zuriena. Eta ez daukat denborarik, baina beste pasarte batean diosku Angela Davisek gauza bera gertatzen dela emakume langileekin eta emakume burgesekin. Bai? Emakume langileen historia eta horren eskarmentua, horren erresistentzia ez dela besteena. Beraz, emakumea bakarrik esanez, ez dugu gauza handirik aurreratzen, subjektibitatea nola eratu den edo nola sortu den galtzen dugulako. Beraz, nolabait hauxe da, hobe esanda, hau nire laburpen traketsa da, baina hobe esanda da, Angela Davisen ekarpena. Aurten, martxoaren 8an, badakizue, lan uzteko deia egin zela, lan uzteko deia, feminismoaren aldetik, arrakastatsua izan zela nolabait, 50 herritan suertatu ziren lan uzte hori eta ondoriozko agerraldia. Ez da emakume bat gutxiago ere goiburua izan zen. Estatu Batuetan, feminista ospetsu batzuek, manifestu bat sinatu zuten, horretarako. Linda Martin Alcoff, Cynthia Ruzza, Nancy Fraser, Angela Davisek sinatu zuten eta beste hainbestek. Oso interes handikoa da testu hori, ezen feminismo korporatibo eta liberala Lean-in Feminism kritikatzen baitzen. Bide batez, homofobia, transfobia, xenofobia, arrazakeria, imperialismo, heterosexismo eta neoliberalismoaren aurkako ahotsa altxatu zuten testu hartan. Merkataritzaren, zorraren eta jabego harremanen indarkeria ere kritikatu zuten, gainera, zalantzarik gabe, bai? Testuaren amaieran, kapitalismoaren aurkako feminismoa aldarrikatua izan zen, emakume langileen eta beren familien aldekoa ere izan zen, bai? Printzipioz dena ongi zegoen eta bar, baina bapatean Hego Amerikako talde feminista batek kritika egin zion, deiari eta bukaeran guztiari, bai? GLEFAS erakundeak, GLEFAS da Grupo Latinoamericano de Estudio, Formación y Acción Feminista, Amerika Latindarretik kexa bota zuen edo zuten feminismo mota horren jite kolonialistagatik. Borrokaren metodoa kritikatu zuten lan uztea iraultza industrialetik eta Europako langilearen borrokatik hartutako tresna zelako. Metodo horren legitimitatea langilearen eta burgeseren arteko itunetik dator ongizate estatu europarraren markoan. Eredu horren erresistentzia sistema kapitalista zehatz batetik dator kapitalismoaren genealogiaren barruan. Klase borrokaren tresna izan zen, botere harremanen aurkakoa, langile klaseak eta nekazariek erabili zutena. Bestaldearen iritziz, testuinguru historiko partikular zehatz honen barruan baliatu eta ospatu behar da lanuztea. Baina gogorarazten ziguten lanuztea modu kapitalista bati atxikita dagoela. Kariben eta Amerika Latindarrean eredu hori ematen ez den bitartean. Lantokia eta lan alokatua ez dira era bakarra ezta nagusia ere emakume amerikar pobretuen artean. Bai? Eta halaxe, gazteleraz daukat aipamena, baina en fin, gero euskaratuko dut agian testuan, baina gazteleraz irakurriko dut. Pensar en las compañeras que no pueden parar, las que por necesidad venderán en la marcha feminista del 8 de marzo, las que el día de la huelga convocada estarán sembrando, cultivando o cocinando el alimento que comeremos las que ese día paramos, pensar en las compañeras que amplían la lucha por el buen vivir a través de la autogestión y el deshacerse de todas las formas de vida auspiciadas por el capitalismo, pensar en las que están ahora mismo en la calle haciendo labores de servicio, incluyendo las trabajadoras del sexo, pensar en todas aquellas que junto a sus compañeros subalternos serán responsables de que el mundo siga girando y la vida siga siendo posible mientras nosotras paramos, debería llevarnos a preguntar: ¿de qué manera estas estrategias definidas por un pequeño grupo privilegiado debilitan o no las variables estructurales de opresión que hacen posible la violencia hacia las mujeres que están en la escala más baja del privilegio? Hauxe izan zen kritikaren muina. Jakina, eta honekin ja bukatuko dut, jakina ez da gai erraza, azken martxoaren 8an lan egin ondoren etxera bueltatuz, hiriko autobus publikoa hartu nuen, emakume atzerritar ijito batek zerbait esan zidan autobus geltokian, baina ez nion berbarik, piperrik ulertu. Berak ez zekien ez euskararik, ez gaztelerarik, ez ingelesik. Autobusa heldu zenean berehala ulertu nuen zer nahi zuen. Nik bere txartela ordaintzea. Gero autobusean gertatutakoari buruz hausnartzeari ekin nion, naziorik gabe, hizkuntzarik gabe, klaserik gabe, emakume eskale horren eta nire arteko lotura kapitala baizik ez zen izan. Emakume ezezagun horrentzat martxoaren 8a gainerako egunak bezalakoa izan zen, kapitalismoak markatzen digun egutegi komunean. Hauxe da. Bueno, eskerrik asko, Ignacio, lan sakon honegatik. Bueno, orain, ordu erditxo bat hartuko dugu, kafea hartzeko eta pixka bat mugitzeko. Beraz, ordu erdi barru izango dala 12etan puntuan segiko dugu. Barkatu, badakit luzeegia izan dela eta.